arrotz zaharra bizi zen. Etxean zebilen egurrezko txingote bati azken ukituak ematea. Kitxo, bukatu dut. Nahiko nuke egiazkoa bazina. Nire semea bazina Pinotxo jarriko dizuke izena. Guztiz nekatuta Gepeto lotara joan zen. Gau hartan, kristizkizkila Gepetori bizitatzera joan zitzaion. Oso dotoreia zitzazioa. Kristizkizkin ederki eskutatuta geratu zen etxean. Bapatean, amandro urdina sartu zen dela. Kaixo Pampinori, zuri bizi ematera datorkizu. Sortu zaituen gizonaren gaia betetzeko. Eta zar eta zi, Pinotxo bera umea izan dadila. Aizu bizkizkin, favore bat eskatuko dizut. Pinotxo benetako obra izateko kontzientzia behar du. Zure lana aholkuak ematea. Izango da. Ederki! Biharamunean... Ametxetan ote nago? Nire umetxoa! Pinotxo dut izena! Pinotxo, eskolara joan behar duzu? Eskolara? Zer da eskola? Nor daki zer den eskola? Zu! Eskola? Bai. Eskola da eskola. Bai, eskola da eskola. Niri. Zu. Eskola. Nor daki zer den eskola. A ver, hemendik. Bai, hori zela, oso ongi. Eskola etxe bat da. Eta garrantzitsuena, horra, lagunak egitera goa. Pinotxo, hartu motxila eta ez ahaztu. Segi zuzen eta eskola topatuko duzu. Bai, zein ondo. Banoa. Aiko, eskolara noa. Aiko, eskolara noa. Kaixo, Pinotxo, gure laguna esan nahi duzu? Utzi motxilek etorri gurekin jolastera. Bai, zein ondo. Korro txirimbolo, zen polita da. Hanka bat, beste bat, beso bat, beste bat. Korro txirimbolo, zen polita da. Pinotxo lastana, joan zaitez eskolara, berandu baita. Geroago joan ginen. Mesede, Pinotxo. Dale, konforme, banoa. Bidean jaunkatu eta jaunotxo zeuden. Aizu, txirri, zirkora eramango du. Eta beratxak izango gara. Aberatsak izango gara! Otsoak eta katuak Pinotxo zirkora eraman zuten.
ondoren eskolara. Eta berriz ere gezurra esaten badidazu, irudurra handi egingo zaizu. Bai, arrazoi duzu, etxeratz noa. Aijo, etxera noa ni. Aijo, etxera noa ni. Baina Pinotxo jaramonik ez. Zatoz gurekin, jolasen eta joztailuen herrialdera. Bai, realtik ez? Batua divertitera. Korororiko. Zer politan. Hanka bat, beste bat, beso bat, beste bat. Korotxekin bolo, zer politan. Egunak joan eta egunak etorri, kume guztiei hasta belardiak hasten hasi zitzaizkien. Laster hasta kume bihurtu ziren. Pinotxo triste eta damututa sentitu zen. Bitartean, ikasalean, Pinotxo beranda arraitzaren zebilela, itzelezko balea agertu zitzaion. Pinotxo, ari, zure aitaren dago. Aita! Nik zartatuko zaitu, ezerrek kabrizaren. Irgit, ama zerdina, etorri. Eta zarekazik, balea gehotan behar dadina. Pinotxo! Aita! Salgu gaude! Bai! Pinotxo! Aita! Maite zaizu! Nik ere bai! Hemen? Pinotxo, hemendik aurrera eskolara joango zara. Ikasteko eta mutilona izateko. Pinotxo!